Ara non dauden gure paisaje ederrak, hiri moderno zabal herri txiki fierrak, telape gorriotan lehen bezain maizterrak, nik maite ditut maite bai gure bazterrak. Baina bizi dituzten personei eskerrak. Personak saio on bat bukatu dakoan, aizetara utzita bertsoan kakoan. Eban da solasa, txispak tabakoan, begiñan jarren kliskak agurtzerakoan. Lurra boro biladan nabari da autoan. Garraztu oinai sarri narrastu batzutan, auskalo zein herritan eta ze ordutan. Etxean egon ordez lotan zein larrutan, taberna zulo baten zerbeza eskutan. Ta beti balaren bat mingainaren puntan. Ez dut sobera maite proban.